Boston Euskal bertan izango direnak. Eta hor izango ditugu jaun andreok dagoeneko prestuen txaloa jasotzeko. Bata etxetik gertu ari dena jaun andreok, getxon joan den urtean garaipena lortuta, 22. Donosteko klasikoan ezki itxasotik jaun andreok, Aleix Aranburu! Ez dakit nola iristen zaren gaur itzuliaren irterara. Bai, bueno, urtea nahiko alorra esan ziren. Bila bete txo gaitz belorengo arazokin daula. Baina, bueno, ja pasadi minioiak eta, ez nahi zaila nahi nuken bezala, baina, bueno, alde una ingo deu, eta ekipoi launtzen saiako gara, eta berste zera eta zindu. Suerte, campeones, que no vaya bien también la competición. Las Cautarra viene de Francia, ha sido noveno en la clásica de las DES, también destacando esa quinta plaza en el 2018 la Vuelta a Aragón, quinto la Vuelta a Asturias, cuarto en la Vuelta a Madrid. También con nosotros, segunda participación en la Itzulia, Gary Bravo. Era sea un poco loca y llegué el grupo muy seleccionado. Bueno, pues una ovación al equipo Euskadi Muria en la presentación de hoy. Ouais, bonjour à tous. C'est vrai que je suis très content d'être à nouveau au départ du Tour du Pays Basque. C'est toujours une course intéressante, difficile. Donc voilà, l'année passée, ça s'est bien passé pour nous, avec trois victoires d'étape. Et on est motivé encore cette année pour donner le maximum. Zortzigarren joan den urtean Italiako giroan, almargarren Espainiako bueltan, Wellingtongo turrean, Kaliforniako turrean ere garaipenak lortu ditu, zuekin George Bennett! Jaun andreok, Luxemburgon etapa garaipenak lortuta, hiru bider ordizian garaie, Udaberri Sabi nagusian, Betizine, giroan etapa garaipenak lortuta, Espainiako txapelduna, eta Podobenzko turrean, aurten jaun andreok garaipenak lortuta, hau ere zagoen duzu, eh? Gorka Izagirre! Jon Izagirre, zer moduz gara? Ondo, sondo. Horrelako txalo zapara da jasota, ondo doteko moduan, ez da? Ba, politia da, ben herritik gertu dutea, eta hain beste aurpegi ezagun ikustea, bueno, oso politia da. Asko galdetzen dute, edo nik behintzat bai, inoiz iritsi alda Jon Izagirre itzulira, biharko eta pasira horretan izango duen ziurtasun edo sendotasun sentsaziorekin. Bai, horrek urtetan neola iritsi izan du naiz, ez? Eta ondo iristen gara, talde osoa, eta bueno, nire printzipioz lana txeko lanak ondo inda azkeu. Eta bueno, egia da aurtengo itzuliko hasiera ezberdina dela, erlojopeko honekin, eta behar gauzak ondo itxiko aukera dukeon. The weather's really nice here, no? Do they? Yes. No, I've heard bad things about the weather, but no, looking forward to a good race. You know, I heard it's a hard race, and we got a strong team here, so yeah, looking forward to it.